Arratsalde on guztioi, gure lehenengo gonbitatua Julen Linazasoro da, teknologia berrietan aditua eta etxonetako kolaboratzailea eta azken aldian aplikazioei eta pribatutasunari buruz dauden ez beharri buruz hitz egitera etorri da. Arratsalde on, Julen. Arratsalde on. Zer moduz? Ondo, primeran. Ja denbora elkarren artean hitz egin gabe, pasada uda. Bai, azkar pasada. Azkar pasada beti bezala, baina berriz bueltan gaude, ezta? Bai. Esan bezala, azken aldian, pribatutasunea mantentzea geroz eta zailagoa bihurtzen ari da, eta irakurri izan dugu nola espiatzen gaituzten aplikazioak ere atera izan direla. Bai. Berez, interneten pribatutasuna ez da existitzen, oso zaila da pribatusuna mantentzea. Badaude guk internetera biltzen dugunean edo teknologiara biltzen dugunean, datu pila bat sortzen ditugu eta datu horiek enpresa askoentzako diru asko balio dute, edo diru asko lortu ezakete datu horiekin. Orduan, badaude modu desberdinak gure datuak lortzeko. Horietako modu bat da aplikazioen bitartez. Berez, aplikazio bakoitzak salmentan edo jartzen denean, edo gu geisteko eskuragarri jartzen denean, denda ofizialetatik, denda ofizialek badakate segurtasun filtro bat egiten dutena. Orduan, segurtasun filtro horietan aplikazioaren kodigoa aztertu egiten dute, eta ikusten badute garbia dagoela, ez dagoela birusik, ez daukala malwarerik edo gauza rarorik ez duela egiten, orduan ja salgai edo eskuragarri uzten dute. Zer gertatzen da? Enpresa desberdinek ikusi dutela aukera bat, kodigo desberdina idatziz, kodigo hori ez dela birusa edo malwarea detektatzen duen kodigo hori, ez dute detektatzen ez delako birusa edo malwarearen kodigo hori desberdina da, eta horrekin birusa malwarean jarri beharrean eta gure telefonoan kamera espiatu beharrean edo gure telefonoan mikrofona aktibatu beharrean baimena gabe edo gauza desberdinak egin beharrean egiten dutena da horrelako gauza batzuk. Kasu honetan egiten zutena zen aplikaziotik anuntzio desberdinetan klik egiten zuten diru gehiago lortzeko. Zer geroz eta klik gehiago izan, diru gehiago lortzen dute. Eta hori oso zaila da ondo kontrolatzea hasiera batean, ze nola beti kodigo aldatzen dijoan, birusak detektatzerakoan bilatzen duten kodigo hori ez da horietan dagoena. Orduan, kodigo berri hori jarri arte birusaren datu baseetan ezin da detektatu. Etxe gara momentu batean, non filtroak ere beraztertu ahalko lirateke, aplikazio hauek ez... Gauza guztiak garatzen doazte. Orduan, zibergaizkileek ere bere baien kodigoa garatzen doazte. Orduan, filtroiek ere beraien segurtasuna moldatu behar dute egunero. Orduan, moldatzeko prozesu horretan, beti gaizkileak aurretik doaz. Gaizkileak gauza berri bat sortzen dute, orduan besteek hori detektatzeko kodigoa badakite, baina hori dakitenean gaizkileek beste bat egite dute. Eta gero hauek ere beste gauza bat egiten dute hori kentzeko. Orduan beti horre egongo gara, beti egongo da momentu bat non gaizkileak aurretik egongo diren. Pero aztertzaileak ez badira oso azkarrak eta aurre ikusten ez badituzte posibilitate guzti horiek oso zaila dela gauza horiek guztiak aurre ikustea horre egongo gara izan behin. Komentatu duzu nola aplikazio hauek gure baimenik gabe klikatzen dutela zenbait iragarkietan. Hori nola lortzen dute, zehatz mehatz? Aplikazio guztiak kodigo batekin idazten dira eta kodigo horietan agindua ematen diote aplikazio hori gure telefonotik klikatzeko ezakizera anuntzio. Jun web orrialdenetara eta anuntzio hau klikatu. Edo hemen aplikazioa barruan dagoen anuntzio hau klikatu edo. Agindu hori ematen diote. Orduan, klik horren bitartez, aplikazioa egin duenak dirua jasotzen du. Hori da, ikusten nola klik gehiago egin duen, jende gehiagok ikusi du, orduan diru gehiago balio du iragarki horrek, jende gehiagok ikusi duelako. Orduan, azkenean, iragarkiak nola ordaintzen dira, ez dakit zenbat klik baldin badituzte, prezio da, gehiago badituzte, gehiago balio du, jende gehiago ikusi dut, gehiago badituzte, gehiago balio du. Hala ere, honetaz gain ere, badaude metodak gure datuak ere jasotzeko klik hauetaz aparte, ezta? Kodigo horietan ere, beste aplikazio batzuk egiten dutena da, bi modu desberdinetan. Lehenengo moduan ohizkoena dela da baimenekin.
Osa, guk aplikazioa jaisten dugunean, adibidez Google Playn aplikazioa jaisten nahi dugunean, jartzen du beti, permisos que le concedes a la aplicación, ze baimen ematen diozun, eta hor, agertzen da listado handi bat. Hori beti irakurri behar dugu. Eta adibidez, aplikazioa, aurrekoan ikusten nuen jolas bat, Lego City edo ze baimena, baimena ematen dio telefonoa ikusteko, telefono deiak zeintzuk diren. Baimena ematen du GPS-a jakiteko non dagoen momentu guztian. Baimena ematen dio wifi sare guztiak, wifi saretara kontatzen den jakiteko. Baimena ematen dio kontaktuak ikusteko, baimena ematen dio zakizer ikusteko. Orduan, modu horretan, hori ez da modu ilegala, ze aplikazioak informatzen dio erabiltzaileari. Baina hori ez da etikoa ez da ere, ze ez du behar hainbeste informazio bere aplikazioa funtzionatzeko. Orduan, beti egin behar deguna da, jaitsi behar degunean aplikazioa ikusi ze baimen behar duten, edo nahi dituen. Eta horren arabera guk, pentsatu behar dugu, aplikazio honek funtzionatzeko baimen hau behar ditu, informazio guzti hau jakin behar du, ze adibidez nahi jolas batetara jolasteko, agian ez dituzten nire kontaktu guztiak behar. Ez du jakin behar norekin hitz egiten duan telefonoz, ez du jakin behar zenbat denbora hitz egiten duan telefonoz. Jakin behar badute, adibidez, Skype baldin bada, Skype aplikazioa, gure kontaktuak behar ditu, ze gu aukera dakagulako, gure kontaktuk igotzeko Skypea, eta gero telefonoz deitzeko, edo sakizer. Baina adibidez, notak hartzeko aplikazio batek ez du behar, edo zer denbora ingo duen jakiteko aplikazio batek ez du behar horrelako gauza bat. Eta beti, betxatu behar dugu, funtzionatzeko ze informazio behar duen, eta eskatzen duen informazio hori den edo gehiago den. Eta horren arabera, erabaki. Eta baita ere beste aholku bat da, ikustea beste erabiltzaileek daukaten iritzia. Aplikazio horri buruz daukaten iritzia, eta ze puntuazio ematen dioten. Eta hori irakurtzerakoan, igual esatu dute, aplikazio honek gauza gehiagi eskatzen ditu, edo ez du funtzionatzen, bakarrik nahi dute informazioa lortzeko. Orduan, hori irakurri eta gero, orduan erabaki dezakegu. Beste bigarren mota egiten dutena da, orduan, jada birusen bitartez, hori jada baimen eskatu gabe, erabiltzaileari eskatu gabe, orduan gauza desberdinak egiten du aplikazio horrek. Kamera aktibatu, edo mikrofonak esan dugun bezala, edo telefonoan informazio guztia hartu egiten du, eta beraien sortzaile bidaltzen diote, hori da birusa edo malwarea deitzen dioguna. Birus mota horrek hori egiten dugu, spywareak hori egiten duelako. Telefonan dagoen informazio guztia hartzen duelako, eta beraien sortzaile bidaltzen dietelako. Zen izan daiteke, egorarik okerrena, aplikazio faltsu mota hauek deskargatzen baldin baditu, osea. Birus batekin aplikazioa, zure informazio guztia galtzea, ez dezu galtzen, gauza desberdina, alde batetik zure informazio guztia espiatzea. Nik zure telefonan sartzen naiz, aplikazioa deskargatu duzu, orduan ikusten ez, daukazen guztia, galerian dituzun argazki guztiak ikusten ditut, ikusten dut dokumentu guztiak, zemezu bidali dituzun, hori, zedia egiten dituzun, dena ikusten dut. Bestea da, dago beste virus mota bat eitzen dela ransomware. Zer egiten du horrek, gure telefonoa belztu egiten da, pantalla belztu egiten da, eta mezu bat agertzen da. Zure telefonoa baitu egin dugu, ezin dituzu zure informazioa ikusi. Informazioa ikusi nahi badezu, ordaindu behar diguzu ez dakiz zer. Orduan, virus mota horrek, malware mota horrek egiten duena da, erreskate bat eskatzen digu gure informazioa bueltatzeko. Orduan, ez badakagu segurtasun kopia bat, informazioa gabe gelditzen gara. Badaude beste virus mota batzuk egiten dutena da, gure telefonoa zombi batean bihurtzen dute. Zer esan nahi du horrek, gu jakin gabe, ekintza desberdinak egiten dute. Ekintza, leheno izan duguna adibidez anuntzioetan klik egiten dute, edo web orrialde ilegaletara juten dira eta gure telefonoan informazio hori gordetzen dute, edo gure telefonoa erabiltzen dute malware gehiago zabaltzeko, edo jendea estorsionatzeko, edo gauza ilegalak egiteko, edo erabiltzen dute web orrialde desberdinak erasotzeko. Hori gure telefonotik, hori edo baita ere, badago beste eraso mota bat dela cryptomining, horrelako zer deitzen da, eta ditutena da gure telefonak ordenagailuak erabiltzen dituzte kriptomonedak minatzeko, sortzeko. Orduan, sortu beharrean beraien ordenagailuekin, infektatua dauden ordenagailu eta telefono guztiak hartzen dituzte eta beraien potentzia erabiltzen dute beraientzako txanpon horiek sortzeko. Horrelako gauza gertatu daitezke. Eta esan dezakegu Google Play eta App Store direla gaur egun aplikazioa deskargatzeko bi sistema operatiboen ezagunenak. Bata bakarrik gertatu daitekela aplikazio hauek egotea edo bietan egon daiteke kasu hauek guztietan gertatu izan da. Gertatu izan da Androiden Google Playen eta iOSen App Storeen horrelako gauza gertatu izan dira. Ze beti esan dudan bezala oso zaila da dena kontrolatzea beti. Orduan beti egongo da momentu bat, non gaizkileek aurretik egongo diren.
Dena dela, nahiz eta horrelako kasuan izan behin agertu, beti gomendatzen da bakarrik denda ofizialetatik jaisteko aplikazioak. Bakarrik Google Playtik eta App Storetik. Ez Aptoide, ez Aptodan, Softonic horrelako lekuetan, ez da gomendatzen aplikazioa jaistea. Ze horrelako lekuetan beti fijo virusarekin jaitsiko dugu, malwarearekin jaitsiko dugu. Baina aplikazio honetan, nahiz eta noizean behin horrelako gauzak aurkitu, beti segurtasun prozesu hori pasatzen dute. Orduan, leku ez ofizialetatik deskargatzez aparte, badaude bere beste aholkuren bat esango zeinekena erabiltzailei ekiditeko? Garantzitsuna da hori, beti antivirus bat izatea telefono guztietan, eta ordenagailu guztietan, antivirus bat fijo behar dugu. Jartzen badugu Googleen zeintzu dira antivirus hobenak beti 10 berdinak agertzen dira. Ordenagailuetako bat jetxi eta antivirusa gehienak ja aukera dakate telefonoetan jartzeko, tabletetan jartzeko eta baita ordenagailuetan. Bat bezala egiten dute, 5 edo 6 erabiltzaile erabiltzeko ematen dute. Gero baita noizean behin gomendatzen da ze aplikazio ditugun ikustea. Ze virusaren bat sartu bada, malwarearen bat sartu bada, batzutan aplikazio desberdinak jaisten dituzte gu jakin gabe gure telefonoa kontrolatzeko eta guztiak desberdinak egiteko. Orduan ikusten badegu guk ez degula zeo zer jetxi edo telefonoarekin ez etorrela, orduan ja borratu behar dugu. Eta gero ja antivirusa jetxi eta berriro pasa, jakiteko ezer daukagun. Aholku horiekin, momentuz hori dira aholku basikoak. Aholkuekin ja oso zaila izango da horrelako virusak edo malwareak ikustea telefonoetan. Julen, mi esker aholku hauengatik, espero dut jendeak ere ikastea zuk esandako garekin, eta espero dugu horrengoan beste gai interesgarri bat atuzen bada, berriz ere bueltatzea. Oso ondo, eskerrik asko zuei.